Atxalde hon eta ongi etorri beste urte batez Altzoko eskolako pationtara gerturatu zeaten guztiri. Saiatuko gea, beste urtetan bezala, ordu eta erdiko denbora baten barrun, hankaz gora jarraitan mundu hau arreglatzen, alda neurrin behintzat. Eta gehiago luzatu gabe, hortarako ekarri diteu 6 bertsolari handi hauek, Jon Euria, Aroa Arrizubieta, Maialen Lujanbio, Julio Soto, Amets Arzailuz, eta Laia Martin. Agur bana eskatuko jo bertsolariri. Ai hankaz gora dagon mundu hau, hemen bareta ekaitzan. Ai hankaz gora dagon mundu hau, babestuenaren zaintzan. Bide gurutze batean gaude, nola bidasoan faisan, gu hitzen bila etorri gara munduak ulertu gaitzan. Berso saioak beti beldur bat izaten du hasieran, ta beldur horrek txikitzen zaitu, indar eta altueran. Are gehiago altzoko handia jarri ezkero sarreran, ta seikotxa du txiki bezala pasageranak hileran. Ea kantuan hasita gure neurrira etortzen gera. Patioa bete da ezkerta eskubi, atxalde on gogotsu zaudela dirudi. Naiz saiatuko garen hitz eta irudi, mundua konpontzerik ez eskatu guri. Bere jaietan izan da altzo, bersoaren kabi gaur eta atzo. Ta erdi bana oidegu egin, esan ta entzun erdi ta erdin, saio hau denon, gu seiok egin ta zuek egon. Bertso zaleak arratsaldeon. Arratsaldeon altzo, zeder zauden udan, besten ahotan sarri, entzuna zintudan, eta saio itzela zarenez itxuran, espektatibak altu jarri ditut zugan,
eazuk niri beste ematen dizudan. Aupa altzo zer moduz, hau jende mordoa, bertso munduak badu imaginarioa, ta saio batzuk sortu ohi dute morboa, izan historia izan norena nongoa, ta zuena bat dela esan gabe doa, saio hau probatzeko baneukan gogoa. Etorri, mesedez, Alaia eta Maialen. Bi lagun zarete. Jubilatuta zaudete eta etxean denek dituzte zuentzako egitekoak. Enkarguak, papeleoak, haurrak zaindu. Horretan pasa dituzue zuen jubilazioko urterik sasoikoenak. Azken aldian, zuen seme-alabak zuen zahartzaroa planifikatzen sumatzen dituzue. Ai gure aje beso buruko, ai gure aje gerriko, jubilatuta bihurtu gera neskame aro berriko. Seme alabak zahartzaroa, nahi dute euren neurriko, epe labur ustean badabiltz, ez diete ez jarriko. Orain artean jarri diegu nahi zuten guztia aixe, dena eduki dute laguntza, dena babeseko aize. Orain pentsatzen ari zaizkigu zelekuz egoitza klase, guri buruz hitz egiten dute, ez bageunde bezelaxe. Eta aurrean gauden garaian disimuluta enbuste, AOPekako sekretu batzuk ezkutatu nahi dituzte. Gure sasoian sinismenik ta Federikan ez nik uste, gugeran baino ezinduago eurek egiten gaituzte. Adinkeriaz jarduten dira disimuluzko kritikaz, eta ondoren bideratu nahi egoitzaz edo klinikaz.
Bizitza on bat nola osatu genezakenean ikas, kalendarioa bete zaigu gureak ez diren zitaz. Ta guk buruan apunta behar kalendariotako marrak, solfeoak eta ingelesak, otorduak ta abarrak. Gero nahieran soltatzen eta estutzen dira amarrak. Aurrak zaintzeko gazteak gera, oporretarako zaharrak. Baina batzutan bihotzak indar, handia gutxi arrazoiak, ta erantzunak izaten dira, kulpa bidezko doidoiak. Baina oporrak hartu ezkero, argaitzala subidoiak, ta egunero gogorazagun ez garela geurekoiak. Pentsatzen dute guri egiten ari direla mesede, naiztan nahi dugun edo ez dugun, inoiz ez galdetu xe. Nik alabari esaten diot aizu sasoiko handere, arroza biltza bizitzan baino, sartuko zera zu ere. Ta guzarrak izango gara, argazkien albumean, gu hilko gara ta geratuko, dira gure utxunean. Eta heldu bat ernalduko da eduki duten umean, egin dutenaz baietzo hartu sartzen diren egunean. Etorri Jone eta Julio. Espainolak euskarari trabak jartzeko ahalegin betean ari dira orain ere. Alderdi politikoak, epaileak, sindikatuak. Zuek biok euskararen krisi kabineteko bi partaide zarete. Zen neurri proposatzen dizkiguzue egoerari aurre egiteko? Ultra eskuinak eta eskuinak, ze kexu negar intziri, eta ondotik ezkerrekoek diskurso eize inbidi. Dena da traba aurkako lege eta euskararekiko ziri. Independentzia beste biderik ez zait okurritzen niri.
Bale akabo gure dudata, akabo gure aitzakin. Neurri gogorren tenorea da, gaia gogorra izakin. Hemen lehena gure hizkuntza ez geratzeko bizatin. ETB birik ez da izango, dirua ETB bati. Arrazoi duzu telebista ere izan liteke bestela. Eta usteen erdia nola izan liteken ustela. Konturatu naiz ez dela inerrez konpontzen dugun pastela. Ta independiente izan da ere problema genituzkela. Noiztik inporta izan du zaigu, guri epailearena. Biziraun nahian dagon hizkuntza ez alda hori garenan. Luzaz bide bat urratu dugu erresistentziarenan. Orain urratu beharra dago desobedientziarena. Desobedientzia lehenago ere izan zen lehen pausoa. Ai, baina orain guztia dago, hain arraro, hain lausoa. Supremazista guri deituta hasten dute erasoa. Mingarriena ezote zaizun darabilten diskursoa. Ta pixkatean egin nahi diot, kultur munduari tira. Zeari garagu izan nahian bat bani eta Shakira. Kantak euskaraz ta espainolez ezin da jokatu bira. Musikariak jar daitezela, bersolariei begira. Bersolariak eredu gisa ez alitzake arraro. Gu ere horretan ezote garen zurruntasunen esklabo. Norbait egurra joan ezkero ohituretatik harago. Behar da elkarren alde gehiago eta kontra gutxiago. Ta azken neurria gu denontzako, neurri bat sutil-sutila.
Taberna ertzean osatzen bada 4 laguneko kuadrilla. Batek euskaraz ez dakinean ez badain borobila. Baguk euskaraz segiko dugu, ta espabilatu dadila. Etorri Aroa eta Amets, mesedez. Gaueko ordu txikitan, parrandazaleen jateko grina asetu asmoz, aurtengo festetan altzoko txoznarako sanguitxera bat erostea erabaki da. Amets, zuk merkeagoa dela eta Amazon plataformaren bidez erostearen alde egin duzu. Zuk, Aroa, bertako denda batean erostea nahiago duzu. Gau estripa zorriak ez da gero broma, saltxitxe auto bat ekarri behar gendun ona. Erostera nora jo bada Amazona, amak egindakoa beti izan da ona. Etzara enteratzen ez da zure kulpa, pospozik interneten edo zer hartuta, baina hobe honantza zu gerturatuta, bidai gastutan gehiago gastatzen duzuta. Baina pentsa gauean ze ordu ze oren, eta zenbat deabru gosetu ondoren. Amazoni hotxeginta haiek ze orden, igualek hartzen dute eskatu baino lehen. Zer eta aurrezteko 5 euro inguru, ez dakit gaurko hontan zein duzun helburu. Zu lapurretan ona zaitugu seguru, lasai enbutidotan aurreztuko dugu. Lapurrak haiek dira Aroa arraio, mundu guztian dabiltz merkantzi karraio. Horregatik nahi nuen justu hortara jo, lapurrari lapurtu egin behar zaio. Bueno, orain etorri omen zara gora, lapurretan ez duzu galdu nahi denbora, baina azaldu nondik datorren ganora, eta Amazoni nola lapurtzen zaio ba. Eskola ikasia da arkitetxetik, esplikatuko dizut Aroa ertzetik. Nik hamburguesa eskatu holaxe bertatik, eta hori pagatu zeure txarteletik.
Niri lapurtzea litzateke guapo, orain ulertzen nabildena zertarako. Hemen lapurrak daude, naiz diren bertako, super asko dauzkazu lapurretarako. Tiraba zeuk jozazu arakinean gana, oaindik behia larrean daukan horren gana. Egiten dun bitarte apainketa lana, lasai emango dizu sobratzen zaidana. Sobrarik beraz etzait gaurkoan faltako, eta hemen gustora gaudenez gu bapo. Pentsatzen hasi eta aingabiltza txarto, sanguitxa garestitxo ez aldaterako. Seientzako, bakoitzat bertso bat kantatu behar du, hori bai baldintza izango da 6 puntukoa edo gehiagokoa izatea. Eta hauxe gaia. Gaur egun mugek indar handia hartu dute. Muga territorialak etorkinen aurrean, muga mentalak ezberdinak diren identitateen aurrean, adierazpen askatasunarekiko mugak, muga ekonomikoak, muga linguistiko eta legalak hizkuntza gutxituen egoeraren aurrean, mugen ordez zubiak eraiki nahi ditugu. Nola eta noruntz eraiki daitezke zubiak mugek hainbeste markatutako mundu honetan. Mundu gerra eta kolonien, garaitatik aize mundu, hormak eraiki eta eraiki gabiltz segunduz segundu, elkarren gana hurbildu, ordez erabat urrundu, eta gizatasun oro ezote zaigun lurrundu. Norberea defendatzeko zenbat gerra, zenbat gudu, ta ezberdina denari ez ikusita tururu. Zubiak eraikitzea baldin badugu helburu, gure buruak zabaltzen ikasi beharko dugu. Buruak zabaltzen hasi gara, ta beharko da segitu, aldarrikapen utxak bihurtu, dituztenean delitu. Zu mugak txikitu behar ditugu, eta zubiak handitu, baina soluzio bakarrean ezingo gara gelditu. Bakoitza bere aldetik
Badakit ertz asko ditu, baina errora joan ezean, ezingo dira gainditu. Baina errora joan ezean, ezingo dira gainditu. Tentsioa hortzetara ta pozoina begira, errezeloz errepara kontrako alderdira, desberdina mairu arrotz gaixo ala erida. Beldur batek besteari hartzen dio segira, gotortze horren erroan beti beldurrak tira. Beldurrak desagertzean bideak sortzen dira. Beldurrak desagertzean bideak sortzen dira. Diogu ai Israelen, baina zer pentsatzen dute, diogu ai Amerikan, Donald Trump hori ze putren, diogu ai espainolak, ze malizi ze ituten. Ta diogu ai frantsesak, aldatu mesede luken, baina gu ez gara hobeak, ez izan horren antusten, gure molde antzekoan, fabrikatu baikaituzten. Beraz mundu zubidun bat, egin nahi bada nik uste, norberak bibegi berri, ipini behar lituzke, norberak bibegi berri, ipini behar lituzke. Norbera ez da inoiz gogorra, norbera ustez guria. Ustez ta bultza izan dudala nik kanpotarren gurdia. Edo hemen ta harremanen ari tenso urduria. Ni progresista, ni irekia, nik nun daukat ipurdia, baina nere isuria, neu ere gizon xuria. Ta oharka bezabaldu izan dut zazpiertzetara zauria, norbere mugako nartzea da lendabiziko zubia. Norbere mugako nartzea da lendabiziko zubia.
Batzutan mugatzen gaitu poliziaren sirenak. Zubiak beti ez dira izaten alde bienak. Zeharkatu edo pasa izan litezke dilemak. Beti ez dakar justizia zubi baten ekimenak. Zubipetan batzutan gertatzen dira krimenak. Bidasoan gorpu batzuk ere noizbait edirenak. Zubi batzuk bai baitira, muga ere badirenak. Zubi batzuk bai baitira, muga ere badirenak. Amets eta Jone. Udako sargorian eta festen ingurumarian elkarrekin liatu zarete. Festa amaitu da eta Joneren pixura joateko plana egin duzue. Etxerako bidean Ametsek jakinarazi dio Joneri ekidin ezineko mania bat baduela. Oheko maindireak egunero aldatzekoa. Jonek entzun du eta ohartu da bere oheko maindireak ez dituela hilabete osoan aldatu. Ara mania batzuk biziko ordaina aitortza egiteko, dantzatu mingaina. Garbitzen aritzen naiz gogor beharraina, horregatik daukate azufre usaina, horregatik daukate azufre usaina. Astensore horretan istean atea, ia nabaritu dut ze txokolatea. Maindire festa hori Jone maitea, kanbiatzea ez da buelta ematea. Kanbiatzea ez da buelta ematea. Disimulatzen pasa nahi nuen denbora, baina konturatu da eta hortxe froga. Hala ere konpontzeko hau nire aproba. Gauza asko egin litezke ohetik kanpora, gauza asko egin litezke ohetik kanpora. Eta gauz hortarako, aiguk zenbat gogo, igual gu bezalaxe legoke gaur oro. Ohetik kanpo ere ezin egin tongo, baina ezin dira egin oian bezin ondo, baina ezin dira egin oian bezin ondo. Behar bada sofan manta baten estalpean edo komuna ez utzi oso apartean. Bestela pipa batzuk jatea parkean,
labadora bat jartzen dudan bitartean, labadora bat jartzen dudan bitartean. Ta irrika galduko zaigu ilargian, naiz gaua hasten dudan kriston ausardian, gero igual azkura bat daukat galtzerdian, 6 aldiz esnatzen naiz gauaren erdian, 6 aldiz esnatzen naiz gauaren erdian. Beraz denak egiten dizuen barazu, lehen defensan ikusi, bai zaitut jotasu. Maindire berri baten premiz bazarazu, presa baduzu Amazonen eskatu ezazu, presaz bazara Amazonen eskatu ezazu. Ai nola dakien gaur pixuan jabeak, nere sekretu denak barruan gordeak. Ez dira ez etorriko gidari grabeak, 4 hamburguesa dauzkat pagatu gabeak, 4 hamburguesa dauzkat pagatu gabeak. Izketan pasa ditu 3 ordu laurden, beta aurreko hoiekin ez du egin erren. Kulpa dena nirea kanpo eta barren, maniatiko bat zela ez ohartzearren, maniatiko bat zela ez ohartzearren. Eskaileretan hasi gara boga, gero diskusioan amabizia boga. Aztu nere maniak eta aztu moda, gu oira sartzerako gaua pasako da, gu oira sartzerako gaua pasako da. Altxa mesedez, Aroa. Duela 2 aste, istilu larria gertatu ziren Gasteizen. Gasteizko jaietan, txosnagunean parte hartzea debekatzeagatik, kanpaldia hasi zuten Andre Maria Zuriaren plazan, gazte koordinadora sozialistak eta etxebizitza sindikatu sozialistak deiturik. Akanpada egiteko baimenik ez zutela eta kontua da, ertzaintza etorri zela eta istilu larriak izan zirela. Zeresan ugari eman du gaiak, garrantzi handia eman diote hedabideek, eta ikuspuntu desberdinetako iritzi oso desberdinak entzun ditugu. Bertan zinen zu, Aroa, eta izan nahi genuke zure ikuspegiaren berri. Kanpaldi bat, kontzertu bat, nahi genuen guk berez. Protesta ekintza bat zen, gure aldarriak babes. Ta horri bortizkeria, deitu zaio mesedez. Ertzainak etorri ziren, porrazoak emanez, eta Zupiria jauna agertzen da esanez. Kalea denona dela,
baina gurea ez. Kalea denona dela, baina gurea ez. Zazpi ertzain zaurituta, hori zen titularra. Txiste bat ematen zuen, txiste bat nahiko txarra. Agian izango baitzen, kargan norbait baldarra. Honek erakutsi digu, prentsak daukan indarra, honetatik atera dut, irakaspen bakarra. Aldarriak zabaltzeko hemen dugun beharra. Aldarriak zabaltzeko hemen dugun beharra. Ta ez Gasteizen bakarrik, Bilbon ere antzera, begira manteroekin, zein den duten jarrera, ta impunitate osoz joaten dira aurrera. Ez dut ulertzen zergatik duten eurek aukera, ikusiz sistema hontan hartu duten papera. Arazoa ez da eredua, da polizia bera.